Meza Santuaren jarraitzaile zaituztegun adiskideok. Jaso ezazue Eguberriko gure agurra Gipuzkoako Pasai Donibanetik. San Juan Bataiatzailea parrokian egingo dugu Eguberri egun honetako ospakizun nagusia. Pasaiako udalerriak dituen 4 herriguneetan zaharrena dugu Donibane San Pedrorekin batera. Gorakada izugarria nabaritu zuen joan den mendean zehar biztanlegoari dagokionaz. 8 aldiz biderkatzera iritsi baitzen. Mende hasieran 2800 biztanle zituen. 1980an berriz 222.800. Geroztik gutxitzen joan dira eta 18.000 inguru dira gaur egun. Horietatik 2.500 dira Donibanekoak eta 3tik 2 jotzen dira euskaldunak. Atzokoan Donibaneko herri honen aurkezpen orokorra egin genuelarik, gaurkoan bertako eraikin erlijiosoen azalpena egingo dugu. Bada hemen guruztoki deritzan ermita txiki antzekoa, piedadekoa esaten dioten plazatxuan. 16. mendean harlanduz eraikia dago, 2 ertzetan zutarri bana duela eta guztia burdinezko esi batez itxia. Barruan gurutzea ikus daiteke eta piedadeko Andre Mariaren irudia. Santa Ana ermita mendiegaleko muino batean aurkitzen da. Badiaren ikuspegi izugarria, gustagarria goza daiteke bertatik. Dokumentuetatik dakigunez, bazen oraingo honen aurretik 16. mendean eraikitako beste ermita txikiago bat. Oraingo hau Francisco Ibero arkitekto azpeitiar ospetsuaren planoekin 1748an egina dago, arearri landuz egina ditu hormak. Eta ermita Andre Mariaren ama izan zen Santa Anari eskainia dago. Bi fatxada ditu Bonantzako Santo Kristoren basilikak. Bata itsasora begira, bestea berriz kale nagusiaren gana begira. Ez daiteke esan artealdetik interes berezia duenik. 18. mendeko eraikin barrokoa da. Barnean, burdinezi bikain batek bereizten ditu sarrera eta ermitaren gune nagusia. Jeronimo Larreak 18. mendean egindako Bonantzako Kristo irudi barroko ederra da. Pasai Donibaneko eliza eraikinik baliozkoena San Juan Bataiatzaileari eskainia dagoen parrokia da. Hasiera batean, oraindik 240 bizilagun zirenean, Lezoko parrokiaren menpekoa izan zen Donibane. 1545an lortu zuten Donibaneko herrigune hau parrokia izatea. Orduko bazuten Bonantzako Kristoren basilika eta han kokatu zuten parrokia Erriberako San Juan izenez. Orain parrokia den eliza hau 1653an estreinatu zuten. Kanpo aldetik duen itxura aski lehorra da, apainduria gutxikoa, erdi neoklasikoa, erdi barrokoa. Sarrerako ategainean, horman egindako hutsarte batean kokatua, San Juan Bataiatzailearen harrizko irudi bat ikus daiteke, Lane izeneko irudigile frantsesak 1721an egina. Elizaren barruko oinak gurutze forma du. Gaur egun erakusten duen safai gotikoa geroztik egina dago, 1700 urte inguruan. Erretaula nagusia ere garaitsu horretakoa da, 1708an egina. Urreztatzea berriz geroxeago, 1758an. Erretaula bere osoan bikaina bada,
Arreta berezia merezi dute horko irudi printzipalek. Eliza honetako zaindari gisa dagoen San Juan bataiatzailea batetik, eta alboetan dauden San Pedro eta San Paulo apostoluak bestetik. Felipe Arizmendi irudigile donostiarrak egindako eskultura ederrak dira hiruak. Goipartean 3 margolan dauzkagu. Andre Mariak bere lehengusu Isabeli egindako ikustaldia erdian. Eta San Juan bataiatzailearen bizitzako 2 pasarte alboetan, Jesus bataiatu zutenekoa eta bere martiritza. Alboetako aldareen artean, Arrosarioko Andre Mariaren nabarmenduko genuke batez ere. Eta hor bertan, ezker eskubi ikus ditzakegun San Joakin eta Santa Anaren irudi finak. Elizaren hormako erdialdean 2 margolan aurkitzen dira. Juan 23. Aita Santua, artean kardinala zela, herri eta eliza honetara egin zuen bisitaldia gogoratzen duena. Eta Aita Santuaren nuntzio izandako Jose Laboa herriko semearena. Honetan utzi dezagun, geure aurkezpen hau eta hasiera eman dezaiogun Eguberri eguneko meza santuari. Pedro Zapirain parrokia honetako apeiz arduraduna izango dugu batzarburu. Fededunen batzarrarekin batera, parrokia bezbatza arituko da kantuan Pedro Etxeberria zuzendari dela. Organoan ari dena Pedro Etxeberria bera dugu. Jainkoak egunon eta Eguberrion. Haur bat jaio zaigu, semea eman zaigu. Jesus, jainkoaren semea gizon egina. Jaio berriarengan, jainkoak digun maitasuna adierazi du. Poz eta esker honez, bizi dezagun Eguberritako gertakaria. Berriki diotsuet, Eguberrion, Eguberrion, Eliztar senide guztioi. Bai hemen zeatenoi, bai gaixotasunagatik etortzerik izan ez dezutenoi. Baita, Eguberrion, Euskal Telebistaren bidez, gurekin bat egiten zeaten guztioi.
Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan begitu egin. Zenideo, bihotza zabalik eta belaunak makur, gure artean degun jainkoaren semeari, eskad ezaiogun bere bedinkapen zabarkan. Jesus jauna, zure herriari bakea ezartzea, etorri zinena, erruki jauna. Jesus jauna, galdurik zegoena salbatzea, etorri zinena, Kristo erruki. Jesus jauna, mundu berri batek atera, etorri zinena, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua, eta gure pekatu abarkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara. Aintzatzean jainkoari. Yeah.
Jainko jauna miragarriak egin dituzu gizakian zure antzeko eginez. Eta miragarriagoa Kristoren bidez bere goi mailara goratu. Iguzu gizatasunean gurekin bat egin den zure semea, bat egin gaitzala berarekin jainkotazunean. Zurekin eta Espiritu Santuarekin. Jainko terrege bizi baita, bizaldi eta bizaldi guztietan. Eseri. Isaias profetak poz handiz jaunaren salbamena iragarri nahi dugu. Irudi aberats batzuk erabiliz, jainkoaren herriaren etorkizun berria aitatuko digu, baita aurreko egoera larria nola izan den gainditua ere. Isaias profetaren liburutik. Bai ederrak direla mendi gainetan pakea hotz egiten duen mezulariaren oinak, berri ona zabaltzen, eta salbamena iragartzen dabilenarenak. Zionik, gure jangoikoa erregea da, esaten dionarenak. Entzun, zure zaintzaileak oiukari dira. Irrintzika, guztiak batera, aurrez aurre ikusten bai dute jauna, berriro Sioni datorrela. Ekin kantari, guztiok batera, Jerusalengo hormazar eroriok postu bai du jaunak bere herria. Eta berrerosi du Jerusalen. Herri guztien aurrean erakutsi du jaunak bere beso santuaren indarra, eta lurbiaren bazter guztiek ikusiko dute gure jangoikoaren salbamena. Jaunak esana, Ebertarrei idatzitako gutunetik hartua dugu orain entzungo dugun irakurgaia. Jesusen aurpegia jainkoaren ispilu zaigu. Jesus, jainkoaren semea, giza seme egiterakoan geure izatez jantzi zen. Arrezkeo, Jesus eta gu bat gea. Ebertarrei egindako epistolatik. Askotan eta askotara hitz egin ziren jangoikoak profeten bidez aspalditik gure arbasoei. Eta azkenak diren egun hauetan, semearen bidez hitz egin digu. Seme hau egin zuen gauza guztien oinordeko, eta beraren bidez egin zuen mundua ere. Bera da, aitaren aintzaren argi dizdiratsu eta haren izatearen irudi. Berak eusten die gauza guztiei beritz indartsu. Eta bekatuen garbikuntza egin ondoren, goienean guztiz handiaren eskuialdean jarririk dago. Zenbat eta aingerue baino goragoko izena jaso duen. Hainbat eta haie baino gorago jarria. Izan ere zein aingeruri esan dio inoiz. Nire seme zarazu, ni zaitut gaur zu sortu, eta beste behin. Aitea izango nau ni, hark eta hura seme izango dut nik, eta beste behin. Bere semea munduan sartzerakoan, honela dio. Gur bezate bera jangoikoaren aingeru guztiek. Jaunak esana. Alleluia, alleluia, alleluia.
Joan evangelariari entzungo diogu orain. Jainkoa gure alde jarri dela esango digu, eta geure bizitzako argi izan nahi duela. Batzuengandik ordea etzen onartua izan. Hauna zugekin Jesucristoren evangelioa San Juanen liburutik. Hasieran bazen hitza, eta hitza jainkoikoarekin zen, eta jainkoikoa zen hitza. Hitza hau hasieran jainkoikoarekin zen. Dena hitzaren bidez egina da, eta egindakoetan ez da ezer hura gabe eginik. Harengan zen bizia, eta bizia gizonen argia zen. Argiak ilunpetan argi egiten du, baina ilunak hura ez zuen onartu. Hitza zen mundura etorritako gizon oro argitzen duen benetako argiak. Munduan zegoen eta munduaren bidez egina da, baina munduak ez zuen ezagutu. Bereetara etorri zen eta berek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, jainkoikoaren seme izateko eskubidea eman ziren, haren izenean sinisten badute. Hauek ez dira odoletik sortu, ez haragiaren nahieratik, ez da gizonaren nahieratik ere, jainkoikoaren gandi baizik. Ta hitza haragi egintzen, eta gure artean jarri zuen bizileku, eta geurok ikusi deguaren aintza, aitaren seme bakarari dagokion aintza, graziaz eta egiaz betea. Jaunak esana eseri ara. Bihotzez guztioi, bereziki gaixo eta bakarri bizi zeraten noi. Eta oraindik erregen zei dauden aingerutxuei, egu berri zoriontzu. Egu berri, itxaropen amets. Txamurtasun jaskera berri, pake itxurri. Ta hori, hasieran bazen hitza, hitza jainkoa zen, hitza gizon egintzen. Jesusengan bat egin dira jainkoa eta gizadia. Zerua eta lurrak topo egin dute, aingeruen kantak dioen bezala. Aintza zeruetan jainkoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizone. Hona hemen argi eta garbi personaren duintasunaren muina. Baina zerk eragin ote zion jainkoikoari horrelako erabaki sendo hartzera. Maitasunak. Eta maite minez, mundu berri bat eraikitzen lagundu nahi zigu. Posible da, gizadi berri hori, posible da gure arteko senidetasuna, pozaren lekuko gera,
Bestei eskua luzatzen ahalegintzen gera, maite duan bihotza bakarrik aurkitu dezake gure artean dagun Jaungoikoa. Jesusi egin diezaiokegun doain borobilena gure bihotza da. Maitasunez beteriko bihotza, barkatzen dakien bihotza. Nun jaio, etxerik bilatu etzuenari, egin diezaiogun bizileku gozo bat guregan, gure herrian. Jaunaren hitza entzun ondoren, orain fede biziz eta gogo biziz, aitor dezagun gure fedea, gure uste ona. Zutitu, Jainkoa gutako batela, ziurtasunaz aurkeztu dezaizkiogu gure kezkak eta nahiak. Eskari bakoitzean kantuz erantzungo da. Eguberria gogoratzen aigea, baina zenbat negar bazterretan. Gosea, hilketak, espetxeak, otoitz egin diezaiogun jaunari susperditzan gugan bake bideak. Gure familietan bildugean bitartean, badira gure herrietan zokoratuta bizi diren asko. Behargorrian daudenak. Jainkoak hemendik eta handik maitasunaren diztiraz jantzi ditzala.
Maitasunez gizon egin den jainkoa ospatzen aigea. Geure eguneroko biziera bere maitasun horren ispilu garbi izan dadila. Eskati ezaioko jaunari. Gogora ditzagun familikoak, lagunak, herritarrak, gaixo daudenak. Errealitate bihur dadila gu guztiongan bakea eta maitasuna den jainkoa. Eskati ezaioko jaunari. Gogo bizi zure gana gatoz, sinisturi bai gaude, maite gaituzuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
koskan dago, amak esan zion lo egiteko, baina nautxoa begiakin esaten dio ama ezin. Senideok egin dezagun otoez guztio batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoa. Onar jauna egu berri jai hauetan zurekin paketzen gaituen oparia. Hau baita zuri gizakiak eskaini dezaintzupeen gorespen betea. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ospakizunaren alderdi nagusiena asteragoaz, Eukaristia alegia. Eskerrak eman diezaizkiogun jainkoari hainbat eta hainbat maite gaitulako. Jauna zurekin, gora bihotza, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen uneita betin zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu, jangoikoak guztidun betireko. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure hitzaren argi berria sortu da gure bihotzetan. Eta orain jainkoa agerian ezagutzen degularik, berak eramaten gaitu ageri ez direnak maitatzen. Horregatik engerutako jengeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure ahitzari goratzarreu beti eta beti abesten dio.
zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu badauki tartu haue zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz da odo guretzat egin daitezen. Beta, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogilatu eta eskerrak emanen zatitu zuen, eta bere ikasle eman ziren esanez. Artzazue eta jan guztiok kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango den. Apalondoan berdin kalizarturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasle eman ziren esanez. Artzazue eta edan guztiok kontatik, hau nire odolaren kaliza da. Itun berri eta betikoaren odol, zuentzat eta guztientzat, pekatu bakatzeko itxuriko den. Egizue, hau nire oroit. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semeren eriotza eta pistera gogoratuz, biziaren ungilea eta salvamenaren karitza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanen zaldarean zure zerbitzario nartu gaituzulak. Eta palik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santua bat egin gaitza. Gogoan izan jauna mundu guztian zabanduri dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Benedito Hamaseigarren gure ita santorekin, Juan Maria Uriarte gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin bat. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenidea eta hildako guztik. Arritzazu zeure arpegaren argi. Erruki zakizkigu arren gu guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Doalsoarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitza. Honen bitartez honekin ta honengan. Guztidun horri, Espiritu Santuarekin bateka. Ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Familia egunak, adiskidetasun egunak ditugu eguberriak, alaitasun eta pozezko egunak. Giro hori errealitate egin nahian, gure aita otoitzak sendotu ditzala gure arteko harremanak eta senidetasuna. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraitu, beldur gabe esan dezagun.
Urtera gaitzazu jaunak gaiz guztietatik eman iguzu pakeak gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen testualitan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaigaldela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pake usten dizueten ere pake ematen. Begira zure Elizaren sinismenari tez gure pekatuei. Ta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldita gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue elkar pakea. Jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, emaiguzutan. Onamen jangoikoaren bildotza, onamen munduko pekatua kentzen duana. Zorion zua jaunaren maila deitua. Jauna, ez nahi zinor zu nire txean sartzeko, baina ezaz bitz bat eta zendan.
Bake eta poz handiz, bizi dezagula gaurko jai nagusi honen esanahi maitagarria. Egu berriz zoriontsu elkarropa izatea, bake eta zorionezko epe luze baten hasiera izan dadila. Egin dezagun otoitz, jainko guztiz errukitsua, munduaren salbatzailean gaur jaioz, jainkoaren seme alaba egin gaituen bezala, hilezko ere egin gaitzak. Errege bizi baita, gizalditak gizaldietan. Bedeinkapena ondotik eta ospakizuna amaitutakoan, ohitura den bezala, nahi degunok Jesus haurtxoaren irudiari musu emateko aukera izango dugu. Bitarte hortan, koruak Aureliano Baieren Euskaldunak abestuko du. Senideok, egu berriak egiaz, egun berri izan daitezen denentzat. Ardezazue jonaren bedeinkapena. Jauna zuekin. Jainko guztizonak bere semeak gizon egiteaz, usatu ditu munduko ilunpeak, eta Maria Birjinak gandik jaiotzeaz, argitu egun santua. Usa ditzala berak zuen gandik bekatuaren ilunpeak, eta argit ditzala zuen bihotzak graziaren diztiraz. Kristoren jaiotza salbagarriaren berri, atzanei aingeruen bidez eman ziena, bete ditzala bere pozez zuen bihotzak, eta egin zeitzatela bere berrionaren zabaltzaile. Amen. Bere semearen gizon egiteaz, zerulurra bat egin dituena, bete zeitzatelea bere pakeaz eta gogonez, eta eraman zeruko elizarekin bat egitera. Amen. Bedinka zeitzatela jainko alguztidunak. Aitak eta semeak eta Espiritu Santuak ez dizuet esaten zuazte jonaren pakean baizik opa dizuet egu berri zoriontsu guzti. Ospatu ere. Evangelioan entzun dugu jainkoaren hitza, jainkoaren semea alegia, ilunpetan argi egiten duen argia dela eta biziaren iturria. Jainkoaren seme hau gizonekin eta agertu zen mundu honetan, gure ilunpeak argitzeko eta heriotzaren indarra desegiteko. Baina etzen onartua izan mundu honetan. Beretarren artera etorri zen, baina beretarrek ez zuten onartu. Jesus aurrari muin egitean, geure harrera ona adierazten diogu.
Hori bera egiten dugu Jainkoaren hitza entzutean eta Jesusen gorputz odolak hartzean. Baina Jesusi harrera ona geure bizitzan egiten diogu batez ere. Geure senideei harrera ona egitean eta bakera eramango gaituzten bideak antolatzeko egiten ditugun ahaleginetan. Eraman dezagun beraz Eguberri Jaia geure bizitza oso. Eta bizi gaitezen elkarrekin bakean. Pasai Donibanetik eskaini dizuegu gaurko meza nagusia Eguberri egunez. Datorren igandean Bizkaiko Igorren izango gaituzue, Andre Mariaren zeruratzea parrokian. Igandeko meza santua betiko orduan izango da, goizeko 9:00. Eguberri on opa dizuegu guztioi. Agur. Beste kantarik nere gabonetan, Jesus bakarrik nere Espainetan. Jesus ez bada gure, Jesus bosta alegrina. Nik azalduko dizuet zer dan gabon jaia.